Bueno, nola bizi izan duzu gaurko munaldia? Posiez, ilusioz, pizkat emozioz ebai, beti esaten da, nadie es profeta en su tierra, baina guk hemen bai, ez? Eta omenaldia oso atsegina izan da, gure jendearen hori babesa eta auspoa sentitzea, beti sentitu dudan moduan, gaurko eguna oso ona, eta egun polita. Bueno, etapa bat bukatu duzu, baina jarraituko duzu politikak egintzen edo behintzat alderdiari laguntzen. Bai, ni presidente izan baino lehen, militante, baseko militantea nintzen, eta holan jarraituko dut. Militante izaten eta Euskadiren alde lan egiten, eta ez hori bakarrik, baizik eta gero eta hobeto egoteko gauzak ezkerraldearentzat eta mehatzaldearentzat. Ni oso harro nago hemengoa izateaz, baina ez bakarrik harro izateaz, baizik eta erresponsabilitate handiarekin ere bai. Eta ezkerraldea eta mehatzaldeak merezi ditu onena eta lan egin behar dugu lortzeko. Suposatzen dut, ibilbide luze honetan gauza pilo bat bitzikiri eta momentu berezi asko bizi izan dituzula, baten bat nabarmentzeko edo? Beitu, gaur betetzen da urteurrena Rajoyren kontra mozio zentzurana. Eta hori, egun oso garrantzitsua izan zen, eta hortik aurrera zer gertatuko dan, neurri handi batean bere islada izan da. Eta orduan, bai, 17 urte izan dira, asko dira, 5 Bizkai buru batzarrean eta 12 Euskadi buru batzarrean, presidente buru, eta, harro nago, harro eta posik nago, ziurazki akatsak ere egongo dira, baina orokorrean nik uste dut balantzea oso ona dela. Ez bakarrik nirea, baizik eta badakizu politikan mailan lana ez da pertsona bateko lana, baizik eta talde baten esfortzu bat. Eta bukatzeko zeintzuk dira EAJak ezkerraldean eta mehatzaldean dituen erronkak edo? Erronka, guk egin dugu lan izugarri bat ezkerraldea eta mehatzaldea lehen mailako punta-puntako lurralde batean bihurtzeko. Eta mantendu eta jarraitu behar dugu hola egiten, ez? Eta egingo dugu alkateekin, zinegotziekin, aldundiekin, Eusko Jaurlaritzarekin, orain lehendakaria hemengoa da, ezkerraldekoa da, orduan, nik baikorranaz, etorkizunari begira, bai ezkerraldean, bai mehatzaldean, etorkizunari buruz oso baikorranaz.